Novaltia enpresako e, grabalaria gara. Novaltia e, kooperatiba bat da, e, produktu farmazautikoak bandatzen dituena, eta jaubeak ba, e, bizkaiko, e, euskadiko e, farmaziak dira, hemengoa bezalakoa. Ez? Eta, bueno, e, oztaiak hogeita bian urte bete egingo dugu greban, greba honen arrazoiak dira ba gure hitzarmena rekuperatu nahi dugu hitzarmena honen bidez nobaltean pairatzen dugun prekaritateari aurre egin nahi diogu zeren eta hemen kontratu berriei nobaltean eh, eskala bikoitza eh, eh, ematen diote enpresak, eta horra suposatzen du ba, kontratu berriek ba, soldata minioa baino gutxi gehiago kobratzen dutela. Hortik aratago ere beste prekaritate errealitate batzuk ere badaude, esternalizazioak eta bar. Orain dela ia urtebetea eginen greban eta enpresaren gandik bakarri jaso duguna izan da e, greba bortsatzea eteten kontratazioen bidez. Azkengoko bilera azaroan izan zen eta bilera hortan aurreko bileran baino eh, propuesta eskazagoa ekarri ziguten. Zentu horretan, orain, ekainetik aurrera eh, berriro ere greba aktibatu dugu, eh, greban gaude eta dinamika mobilizatzaile ezberdinak eginez. Bizkaiko herri ezberdinetan egon gara farmazia ezberdinetan, eta gaur barakaldora etorri gara farmazia honetara, eh, zeren farmazia hau nobalteako akzionista da, eta gero herriko plazan egongo garen beste farmazian ere horre eh, konzentratuko gara.